Niri STEM oso interesgarria iruditu zait, ingenieritza, matematika eta horrelako gauzak. Iruditu zait ongi, ze horrela ikusten dugu zer den teknologia inguru ematen duguna. STEM hitza ez nekien zer zen, baina gaur egin duzuten aurkezpenarekin oso argi geratu zait. Arlo horiek oso importanteak dira bizitzarako, matematika beti erabili behar da, eta orain teknologia ere. Arloak ikastolan ongi ematen dira eta ateratzen zarenean, nivel askorekin ateratzen zara eta ongi prestatzen dute handien mundurako. Aukeratu dut teknologia, FP batera nahi dudalako joan, eta uste dut prestatzen dizutela ongi joateko FP batera. Nire ustez ez dagoela lan finko hori neska eta mutientzako, nahi duena aldu egin, eta ikusten denaren edo pentsatzen duenarekin, uste dut mutilak joaten direla gehiago mekanika, soldadura eta horiek, igual pentsatzen dutelako errezagoa edo praktikoagoa edalako, aldiz neskak, igual uste dute edo trebeagoak direla teorian. Uste dut neskei igual gehiago ditzen diotela beste zientzia eta letrak, eta mutilei teknologikoa, baina ez dut uste horrela denik. Batzu joaten dira beste arlo batzuetatik konbeni zaielako edo nahi dutelako.